Olako indarkeriaren ondorioz hil egin diran 38 emakumeen alde egiteko. Zenbaki ikusten duzu, Bueno, erdian 38 zenbakia dago. Ia, erdian 38 zenbakia dago. Kandelakan, gela bakoitzean, gela bakoitzeko irakasle eta doikonak inizteak banan-banan gelatan urbitzen nongo sari honetan eta kandela banak eko duzue. Banan-banan. Musika ikin egingo dugu eta irakasleak hiruaren ganean ekinten nongo gara nazandala zeuek sortziaren. Eta kandela honek balioko batek irekin dabesan emakumeen alde eurekiko daukagun gogorapena eta indarra bilatzeko euren familiei eta euren inguruan egon direnei edo sentitzen egon direnei. Gaur egun ganatatuta gehiago proposauken da aldarrikatuko dago. Hau da, benetako orko mesua. Ez ez gehiagorik ez. Bale? Venga, hasiko gara purka-purka. Lehenengo mailatik hasita. Bizi-bizilean. Será de mi
aktor txiki honek, balio da izkurlanen hori gogoratzeko, alkarrekiko errespetua, izango dela bizitzan, ikasi behar dugun gauzarik handiena. Eta bakarrik horregaz, lortuko dugula, benetako gizarte, baketsu eta errespetuzko eta elkar bizitzadun egoki baten bizitzea lortuko dugula bakarrik horregaz.